Vengo aquí y digo, joder, pues todavía aquí la que tienen, lo poco que tenían en terreno económico, el tejido industrial está desapareciendo y es un eskualde continúa a ser una zona, pues, dormitorio y una zona en la que hay menos posibilidades y menos alternativas. Horregatik oso importantea da Euskal Herria Bilduren hazkundea eta ezin dugu pasatu aukera utzi pasatzen uzten aukera bat ere Euskal Herria Bilduren proiektuari bultzada bat emoteko. Ze zonalde honetarako eta beste zonalde ahaztuentzako importantea da Euskal Herria Bilduren proiektua aurrera joatea. Ze eskualde hau azken 40 urtetan aurrera eraman ez dutenek, ez dute hurrengo urtetan ere konponbiderik emango. Beraz, hemen ere aldaketa politikoa dagoeneko martxan dagoen aldaketa politiko orokorra gauzatu egin behar dela Enkarterriri dagokion zentralidateari emoteko. Eta orain, bueno, Izaskunek ere aipatu du. Hauteskunde hauetan mitin guztietan hasten gara esatez, bueno, nagia, ez, nekea sentitzen dugula berriro hauteskundeak, eta jarraitzeko nere, familiako filosofoen, anekdotak aipatzen, nere anaiari gertatu zitzaion, Pedro Sánchezek hauteskundeak aurreratu zituenean iaz uztailan, bere dendan zegoen lanean eta sartu zen bezero bat eta ur moduan esan zuen, jo, berriro hauteskundeak, ze nekea, ze nekatuta gauden ja, eta nere anaiak esan zion, zuk non bozkatzen duzu? Everesten puntan edo zure etxe parean dagoen ikastetxe batean. Ba, beraz, nahi baduzu bozkatu eta nahi ez baduzu ez. Baina asko dago jokuan eta ez izan, ez aritu arinkeri horrekin, ez? Eta egia da, nekatuta gaude batez ere azpiegitura hauek montatzen eta gure barne egituretan kanpaina bat bestearen aurrean kateatzen ari diren militanteak. Gizartea ere pixkat ere nekatuta dago, baina asko dago jokuan. Y a toda esa gente que se queja de que estamos votando una y otra vez, hay que recordarles, y esto ya no son anécdotas, ni sucedidos, ni chistes, hay que recordarles que lo que está en juego es muy importante, porque más vale quejarse de votar muchas veces que quejarse de no poder votar. Y eso es una amenaza que tenemos delante. Es la amenaza del fascismo que desgraciadamente ha salido del estercolero de la historia y se ha colado en la actualidad política como una alternativa pujante. Y por eso es necesario estar atentos y atentas, no quejarnos de la oportunidad de votar, sino aprovechar cada oportunidad, no solo de votar, sino de participar en la vida política cotidiana, desde el asociacionismo, desde los colectivos sociales, porque si no, tenemos una alternativa amenazadora, real, en ciernes. Por tanto, estas elecciones también tienen su importancia en esos términos, en los términos de parar al fascismo y los términos de poner freno a esa ultraderecha pujante que amenaza con que ya no nos podamos quejar de votar mucho, sino que no podamos ni siquiera llegar a votar. En ese caso, si ellos llegaran al poder, entonces sí que no nos íbamos a quejar, porque no iba a estar permitido ni votar ni quejarse. En un mundo en el que las crisis se superponen porque estamos ante el final de una época. Estamos al final de la época de la globalización neoliberal. Y eso es una oportunidad, pero también es un peligro, porque lo que está por venir no está predeterminado, no está predeterminado que sea mejor de lo que acaba de terminar. Y por tanto lo que hay ahora establecido a nivel global es un pulso en el que hay dos opciones. Una, que el mundo se divida en bloques peleados entre sí, peleando por los recursos, con la guerra como instrumento para dirimir las diferencias y que no sea capaz de poner freno a un modelo económico que nos lleva al agotamiento de los recursos y a la crisis ecológica. Esa es una de las posibilidades. Otra posibilidad es avanzar hacia un mundo distinto, un mundo basado no en la competencia, no en la lucha, no en la guerra, sino en la colaboración, en la paz y en los derechos de las personas. Esa pelea que está abierta es una pelea que está por determinar y depende de quién tenga más capacidad de incidir en los acontecimientos, la balanza se inclinará en un sentido o en otro. Horregatik ezin dugu aukera bat ere galdu norabideak emoteko egokia den norabidean. Herrien eta pertsonen aldeko politikak bultzatzeko, bestelako Europa bat eraikitzeko eta bestelako mundu bat eraiki ahal izateko. Euskal Herrian, zorionez, ultraeskuinaren pisua ez da beste tokietan dagoena. Ultraeskuina ere bada garai berri hauen beste adierazle bat. Esaten zuen Gramsci, zaharra oraindik hil ez denean eta berria oraindik jaio ez denean monstruak sortzen direla. Eta egia da, momentu honetan eta pulso planetario horretan monstruak ere agertzen ari dira. Eta monstruo horien aurrean borrokatu behar dugu. Borrokatu behar dugu aurre egiten zuzenean. Esparrurik gabe uzten gure gizartetan. Baina baita ere, orain, danok gaudela futbolarekin buru belarri arrazoi ezberdinengatik, futbolan esaten den moduan defendatzeko modurik onena pilota izatea da. Pelota zure oinetan egotea da. Eta horrek suposatzen duena da. Ultraeskuinari aurre egitea borroka zuzenatik haratago ere oso inportantea dela jendeari alternatiba zentzuzkoak, demokratikoak, denon onura ekarriko dituztenak. Eta hori da, zorionez Euskal Herrian egin dezakegu. Hemen herri honetan, hainbeste urtetako esfortzuari esker eta lanari esker, ezkerreko alternatiba sendo bat ere badagoela. Jendea ilusionatzeko gaitasuna daukana. Jendeari alternatibak eta erantzunak, erantzun errealak eskaintzeko gaitasuna daukana. Eta baliatu behar dugu aukera hori. Borroka hemen dago, gure gizartetan, gure auzoetan, gure kaleetan, borroka Europan dago, borroka mundu mailan dago, eta hauteskunde hauetan aukera inportantea daukagu ezkerretik aurrera pausu bat emateko. Que todas las personas son como un pequeño fueguito visto desde arriba, y que hay algunos que son fuegos que brillan mucho pero que enseguida se extinguen, y otros son fuegos que brillan mucho, que dan calor, que duran y que son capaces de encender a los que se acercan a ellos, ¿no? Pues entonces seamos de ese tipo de fueguitos que aparte de nuestro trabajo seamos capaces de arrastrar a los demás, de transmitir esa ilusión, de transmitir la responsabilidad, de transmitir la importancia también de estas elecciones que algunos piensan que son de segunda, pero que también son un reto fundamental, y con ese espíritu, con esa capacidad de encender y de calentar a los que están alrededor, pues de traccionar para que nuevamente el 9 de junio en Euskal Herria la primera fuerza política sea Euskal Herria Bildu. Gora Euskal Herria Bildu eta gora Euskal Herria askatuta!